Haup ekipo, gaurkoan lasaitasun osoz, mezu labur baina garrantzitsu bat partekatu nahi dut zurekin. Zeren eta bizitza honetan, erronkarik edo arazorik handienak dira, gure gaitasunik onenak garatzera bultzatzen gaituztenak. Baina horretarako, gure gaitasunik onenak atera ahal izateko, trebetasun bakar bat behar duzu. Badago beste guztien gainetik dagoen trebetasun bat. Zure ametsetako bizitza, biziko duzun, edo merezi eta nahi duzun bizitza baina askoz ere gutxiagorekin konformatuko zaren erabakitzen duen trebetasunaz ari naiz. Zeren bizitza honetan bakoitzak konformatzen garena dukagu. Bikotekidea, kiroltaldea, gure lana. Hobeagoaren bila joateko beldur baldin banaiz edo zalantza egiten badut lortuko ote dudan edo ez naiz ahalegintzen eta ez dut aldatzen eta konformatu egiten naiz. Ni duela 3 urte, errespetu guztiz, irakasle izaterekin konformatu izan banintzan, ez nuen gaur egungo dudan bizitza hau eduki ahal izango. Eta nik garbi daukat, ez dudala konformatzen bizi nahi. Bizi bakarra baldin badaukat, ausarta izan nahi dut. Eta zalantza egiten badut, posible ote den niretzako, izan lan hobe bat eduki, edo zerbait hobea sortu, zalantza egiten badut, posible delako da. Bestela nintzake zalantzan arituko. Ausarta izateko autokonfidantza behar duzu, eta autokonfidantzak ez du zer ikusirik harrotasunarekin. Autokonfidantza isilean irabazten da, inor ikusten ari etzaizunean, zure hitza betetzen duzunean hutsik egin gabe. Eta horretarako trebetasun bat da behar duzuna. Eta trebetasun hori hauxe da. Deserosoa dena etengabe egiteko gaitasuna izatea. Eta badakit ez dela entzuteko mezurik gustagarrina, baina horixe da egia. Deserosoa dena etengabe egiteko gaitasuna. Hori da behar duzun trebetasun bakarra. Pentsatu momentu batez, benetan lortu nahi duzun edozein helburutan. Zure gaur egungo egoera eta helburu horren artean dagoen oztopo nagusia ez da zure gaitasun falta. Oztopoak sentitu nahi ez dituzun emozio guzti horiek dira. Porrot egiteko sentsazioa, bakarrik sentitzeko beldurra, lan gogorraren nekea eta etxitzeko beldurra. Bi aukera ikusten ditu zure buruak, helburua lortzea edo oztopoetan gaizki pasatzea. Eta zure buruak helburu bakarra ikusiko baluke, lorpena ikusiko baluke, gaur egun ausardia eta motivazioa sentituko zenituzke. Eta nik gauza bat esango dizut. Saria beti dago sentitu nahi ez duzun deserostasun horren beste aldean. Eta bai, batzuetan deserostasun guzti horiek pasa beharko dituzu bizitzan, momentu txar horiek pasa beharko dituzu. Baina deserostasunari aurre egiten ikasten baduzu, jende gehienak inoiz lortzen ez duen zerbait garatuko duzu zure buruarengan. Deserosoa dena etengabe egiteko gaitasuna. Eta horrek eramango zaitu, benetan nahi duzun bizitza bizitzera. Eta gainera, barne satisfazio pertsonal handi bat sentitzera. Zeren, ezin dugu barne satisfazio handi bat sortu, aurrez esfortzu bat egin ez badugu, aurrez deserosotasun bat gainditu ez baldin badugu. Horrek ematen digu satisfazioa. Eta horregatik nire egunerokotasunean, nire egunero hasten ditut, astelehenetik igandera, deserosoa den guzti hori egiten, goizean goiz jeki, bi entrenamendu egin, baraualdian egon, urotzetan sartu, lan etengabe egin, eta horrek prestatzen nau, deserosoa dena etengabe egiteko gaitasuna izatera. Eta gaur egun neurozientziak ere baieztatzen du, deserosoa den zerbait egiten duzun bakoitzean, garuneko amigdaletan arrisku seinale bat pizten duzula. Horregatik, kirolariek behin eta berriro egiten dute deserosoa den hori. Messi, Cristiano Ronaldo, Nadal, Djokovic, hainbeste forzatzen dute euren burua entrenamenduetan. Lehen beldurra ematen zienak, pixkanaka, normaltasun bilakatzen dela beraientzat. Hainbesteko autokonfidantza daukate, deserotasunari aurre egiten, badakite zerbait txarra etortzen batzaie bizitzan ere aurre egingo dietela. Orduan ez dute beldurrik aurre egiten hasteko edo nahi duten helburu horien bila joateko. Eta miresten dituzun pertsona guztiabek ez dira zu baino indartsuagoak, ez dira baina zu baino adimentsuagoak. Hobeto entrenatuta daude deserotasunari aurre egiten. Sufrimenduak, esforzatzeak, deserosoa dena egiteak zure burua prestatzen dizu. Eta zuk ere gauza bera egin dezakezu. Zure gorputza entrenatu dezakezu, zure burua entrenatu dezakezu, zure emozioak entrenatu ditzazkezu. Beraz, erantzun galdera honi, zer nahi dut sentitu nire bizitzan? Nik hau nahi nuen sentitu, nire buruarekin lasai sentitu, arro sentitu, ausarte izateagatik eta egunero daukadan guztien emateagatik. Eta horregatik diot, ametsetako bizitza bizitzen ari naizela. Ez dut deus gehiago horik behar, hau da niretzako garrantzitsuna horrela sentitzea, lasai eta ongi eta gustora.
Eta hori egitearen konsekuentzia izan da, etxe hau sortzea, gimnasioarekin, pistinarekin, munduan zer bideiatu izatea, familia eta lagunei nire honena eman izatea, osasuntsu sentitzea, baina erantzunzuk zure buruari, zer da zuk sentitu nahi duzuna, ze emozio sentitu nahi duzu? Ni garbi nuen ez duela damutu nahi, ez zertaz bizitza honetan. Eta zerbaitetan zalantza egiten badut, ez daia izan ez probatzeagatik, ez daia izan ausartez izateagatik. Ez egon zain preste egotera, inoiz ez zara 100% preste egongo, inoiz ez zara 100% konbentzituta egongo. Hasteak ematen dizu hurrengo pausaren norabidea. Egunero deseosoa den hori egiten baduzu, konturatzen zara, gero eta gertuago zaudela, lortu nahi duzun helburutik, eta horrek motivazio ematen dizu aurrera jarraitzeko. Eta gogoratu, zure bizitza da daukazun bakarra, zure bizitza da daukazun aukerarik handiena. Ez galdu minutu bakar bat ere, ekin deseosoa den hori egiten hasteak, pena merezi du, beti. Eta bihotzez diot, espero dut, zeure buruari benetan merezi duzun bizitza hori ematea, eta ez konformatzea gutxiagorekin. Eta gogoan izan, ez da zorte kontua, erronkak edo arazoak gure egunerokotasunean denok ditugu, baina haien aurrean, erronka horien aurrean, edo zalantza horien aurrean, egunero hartzen ditugun erabakiak hemen goran, eta aurrera eramaten ditugun ekintzek eraikitzen dute etorkizun bat bizi, edo beste etorkizun bat. Egun bikaina izan dezazula. Goazen!